egingo gara. Iñak Herriba naiz, inguru giro gaietarako ikastegiko teknikaria, eta aurkeztuko dute Helen Grum, gero bera hitz egingo du, esan diote hitz egiteko 40 minutu, 50 nahi duena, eta bukatu ondoren solasaldi bat egingo dugu. Gutxi garenez, lasai eztabaidatuko dugu, edo galdetu nahi badiezu nahi dezuena, zuen esku. Helen Grum ingelesa da, geografoa. Master bat egin zuen Eskozian, landa eta eskualde planifikazio buruz. Gero Madrilera etorri zen eta doktora hutsa egin zuen Espainiako estatuaren baso politikaren historiari buruz. Hene sindikatuan lan egin du 1998-tik 2010 arte, baso eta ingurumen gaien arduraduna izanez. 2011 urtetik, une hartan eraikitzen amaitu zuen gaztaindegian eta gaztaindegi horretan egiten du lan. Mutil lagunaren eta koinatuaren behi granjaren parean dago gaztaindegia, Karrantzan, eta alaba bat du. Eta, gaurko hitzaldia emakumeak eta elikadura subiranotasuna da, eta, entzungo diogu, eta gero, egoko nesni, eta, solasaldi bat egingo dugu, besterik ez, 8:30 arte. Mila esker. Arratsaldeon, familian gaude, eskerak hori konbidakpenagaitik. Entzuten denez inglesa baten euskerarekin egingo dugu, orduan oso astiro egingo dugu. Zerbait ulerezina esaten badut esan eta sartuko naiz ulergarriago esaten. Ni hasi nahi dut galdera batzuekin izen buruiru buruz. Zer jakin nahi, zer esan nahi dugu bizitza erdigunean fraseekin, ezta? Ze garrantzia ematen diogu gaur egun kauze desberdinei, eta errealitatean zer dago gure bizitzen erdigunean. Nahi dugun kauza bat, edo beste kauza bat, edo beste kauza batzuk. Orduan zer nahi dugu guk eta zein dira gure helburuak, ezta? Aukerak daude asko gaur egun, poteria, janaria, elkartasuna, lana, bizitza bera. Eta galdetzen badugu gure artean, zer dau bizitza erdigunean, zein izango zen erantzuna, ezta. Eta uste dut jende askok esango zuten bizitza bera, baina arazoak daude gero betetzeko gure nahiak, ezta. Errealitate batean bizi gara, modelo ekonomiko batean alde batetik, eta baitere badaude lege batzuk pizkat harrapatzen digutenak, ezta. Orduan, tamalez, pertsona asko lehentasuna ematen die, igual onura, dirua, eta beste kauze, eta ez bizitza, edo kooperazio, eta horrelako kauze. Orduan, pizka bat, errealitateri bigeratzen, ikusi behar dugu non gauden, adibidez Europa batasunean, hasi ginen, evidentemente hori Romako itunarekin, eta pizkana, merkatua, dirua, gero eta garrantzia handiago
hartu zuen, eta kontu sozialak, gizarte konzeptuak eta ingurumen konzeptuak eta kauzak gero eta garrantzi gutxiago badute. Orduan, klaro, igual nahi dugu bizitza jarri erdigunean, baina hor dago itun bat gure lepoan. Orduan, nahi dugun eta alduguna igual kauza desberdinak dira. Eta zergaitik esaten ari naiz hau guztia, pues, elikadura buru jabetzaren lanean zehatzen ari gara kauza batetik bestera joaten, hala gure asmoa. Gero, nazioarteko mailan, bi potere daude, badago nazio batuak alde batetik, eta bai, igual gizarte lanak, gizarte eskubideak eta guzti hori buruz bai lan egiten dute, baita ere garapen ekonomikoa, baina badago ere GATT edo OMC. Eta hau da, itun bat guztiz ekonomikoa. Eta bultzatzen duten interesek hain helburak dira dirua, onura, lehia eta guzti. Ez dauka ezer ikusirik gure helburuekin ez da, gure eskubideak bizitza erdigunean esan eta guzti. Orduan, itzaldean zehar pentsatu behar dugu haui buruz ez da, non gaude. Nahi duguna eta alduguna lortu ez da. Vale. Eta gainera, OMC hori ez dago nazio batuetan. Eta badago adostasuna bat ia zein daukan prioritatea. Orduan hor dago gatazka txiki bat, eta klaro, horregaitik kanpaina asko daude nazio batuak lehentasuna eukitzeko eta ez merkatuen ituna. Eta noski, hau guztia, ondoriok ditu guri bizitzaren alu guztietan, nekazaritza eta elikagaien alo ere. Bale? Orduan, zein edo zeintzuk izan behar dira, helburuak nekazaritza eta elikaduraren sektoreetan. Vale? Onur ekonomikoa edo guk behar ditugun kauzak. Elikagai onak, onzasuntzuak eta bar. Erudirua, poteria, vale? Hor dago gatazka. Orduan, nola jarri bizitza erdigunean nekazal sektorean noski. Vale? Orduan, urte askotan zehar, munduko mailan, baseritarren erakundeak egon ginen, kanpainak egon ginen, kanpainak egiten gure egoera hobetzeko edo kauze desberdinen aurrean borrokatzen. Frantzenikoak, lurran galera, azien pirateria eta guzti. Eta askotan, egon gara gure artean borrokatzen. Adibidez, Frantzien baseritarek Alemanian auka, edo ingelesekoak, Espainien auka, edo Euskal Herrikoak, Marruekosen auka. Eta 1900 eta 80ko urtean gutxi gora bera, hasi ginen batxatzen, eta pentsatzen genuen horrelako borrokak zentzurik gabekoak zirela. Gure arrazoen ituriak edo kauzanteak berdinak zirelako. Leku guztietan, naiz Malen, naiz Marruekosen, naiz hemen, interes batzuk hor zeuden arrazoak sortzen gurentzako. Orduan, sortu zen via campesina elkar lan egiteko. Bale? Eta izan zen munduko mailen, Asian, Afrikan, Ego eta Ipar Amerikan, Europan, eta aurten sartuko da erakunde bat Ozeaniakoa, munduen zehar.
eta elikadura burujabetzaren konzeptua sortu zuen. Bale, oso garrantzitsu izan zen. Eta gero ikusiko dugu nola konzeptu honek bizitza erdigunean hartzen du. Bale, oso garrantzitsua baita. Bueno, zer den, segurazki badakizue, baina gutxi gora bera da, ere bakoitzak bere elikadura, nekazaritza elikadura politika erabakitzeko eskubidea ukitzea. Gero, badago linea batzuk ingurumenari buruz, gizarteari buruz, baina asmoa hori da, bale? Eta garrantzitsua da, azpimarratzen, hasieratik argi geratu zen, emakumeen ganeko eta beraien eskubideen ganeko errespeturik gabe, inoiz elikadura burujabetza egongo zen. Orduan, oso garrantzitsua da, emakumeen landu, haiei entzun, eta haiekin lan egin. Bueno, prozesua darama 20 urte, eta emakumeek beti egon ziren, badaude eta egon behar dira, gaia teorikoki lantzeko eta praktikoki ere. Eta hau argi geratu zen ja hasieratik. Horrela ezen behar gaia da gizonen eta emakumeen kauza bat, ez da bakarrik emakumeena, baina emakumeek eginkizun berezi batzuk, nabari batzuk dauzkate. Eta hori buruz hitz egin nahi dut. A ver, mis hojitas. Vale. Ok. Adibide batzuekin, ez da? Elikadura burujabetzak egoteko ze behar dugu. Adibide batzuk egingo du, bestela hemen egongo gara gaur osoan. Orduan, hasieratik baliabide fisikoak eskuratu ahal izatea elikadura burujabetzarekin bat datoren nekazaritza burutzeko, oso berezkoa da, lur, hasiak eta ura. Gero ezagutzari buruz hitz egingo dugu, bale? A ver, hermoplasma, bueno, hasiei buruz batez ere hitz egingo dut, baina handago baita ere semen edo animalien hermoplasma. Orduan, klaro, elikadura burujabetzan oso garrantzitsua da gure hasiak erabiltzea, baina jakin behar dugu nola erabili, nola gorde, nola haien fruituak hartu jaso eta zer egin haiekin. Vale? Ja ez da lata bat erosi eta kitxo, orain da nola gorde hasiek ero, tiplobera, piperak eta bar, eta nola erabili hasiak, fruituak eta non erabili eta bar. Eta historikoki, orokorrean, emakumeek dira hasiek gordetzen dituztenak. Orokorrean, badago leku batzuk hemen ere, gizonek egiten dute horrelako lana, baina munduko mailan batez ere emakumeen lana izan zen eta badago oraindik. Gogoratu behar dugu munduko mailan oraindik ere elikagai gehiena emakume baseritarrek ematen digute. Naiz eta telebistan dirudinez da Monsanto, Syngenta eta horrelakoak, baina ez da egia, gehiena da baseritaren lana. Eta lan hau batez ere emakumeek egiten dute oraindik. Emakumeek, parkatu. Vale. Orduan, ikusi behar dugu orain, bueno, bale, egiten dute eta zer, baina modeloa guztiz desberdina da. Badago industriaren eredu bat, eta badago baseritaren eredu bat, batez ere emakume baseritaren eredu bat. Industriek adibidez,
zer nahi dute, helburua da merkatu kontrolatu. Alik eta zati handiena kontrolatu. Eta enpresak gero eta konzentratuago ezatea. Vale? Eta helburua da onura ekonomikoa. Ondorio bat da, gero eta hazin barietatik gutxiago erabiltzea. Claro, zer egiten dute, zer da gehien ematen den barietatea, adibidez hartoa. Hau, hartu, hain hitzarekin hobetu, eta saldu nekazariei. Eta beste barietatik desagertzen dira merkatutik. Bale? Orduan gero eta nekazalbioen iztasuna gutxiago erabiltzen dute haiek, bere modeloan. Eta ikusten da Arabako nekazaritzan, ze ikusten da. Bale? Eta munduen zehar ere. Eta gero, modeloa da gizonin modelo bat. Adibidez, Monsanto, bere presidente gizon bat. Pioneere, Singenta batzorde zentrala euniko una gizonak. Bueno, ez daukat arazoak gizonekin, bale? Baina ikusten da ez dago lekurik emakumeen pensamendu erako eta bar. Han gero eta emakume gehiago daude, bero gizonin modeloan. Vale? Modelo noski aldatu alda. Baina ikusten badu beste eredua, guztiz desberdinera, ez da bakarrik hasiek erabilia edo ez, baina pensamendua desberdinera ere. Azteko, hasiek, gordetzeko, oparitzeko eta trukatzeko eskubideen alde borokotzen da. Ez da bakarrik, piperen hasiek euki eta erabili eta saldu adibidez. Nik trukatu nahi dut, oparitu nahi dut. Ez dut dirua behar erdian. Nik badakit aldez hartuko dut igual tipula barietate bat. Modela desberdina da. Ez du izan nahi salmenta ez dagoela, badago ere. Baina legeek gero eta gehiago esaten dugute ezin dugula trukatu hasiak edo oparitu. Saldu behar dugu. Ez guk. Historian zehar trukatu dugu eta horrela sortzen da bioen iztasuna ere. Bale? Baita, emakume baseritarek ez dute merkatu osoa kontrolatu nahi. Nik nahi dut behar dudana. Bizitze digno bat eukitzea. Vale? Orduan, ez daukagu industriaren helburuak ere ez. Eta gero informazio eta segutza trukatzen da hasiek eta fruituak erabiltzeko. Patentirik gabe. Vale? Nahi baduzue, itzaldi hau hartu eta erabili, nik ez dut patente bat jarri. Eta berdina hasiekin, atezin erabiliarekin. Vale? Desberdinera, zer nahi dugu? Alik eta jende gehiago bizi hasiekin. Vale? Bizitza erdigunean, eta ez onura edo dirua. Vale? Nola, pizkat astiro. Eta hau da mundu mailako emakume baseritaren kanpaina bat. Gizonak ere, baina esan dudan moduan batez ere emakumeen kanpaina bat da. Asian, Ego Amerikan, hemen, eta baita ere Ipar Amerikan naiz eta zailagoa daukate lan egiteko. Eta da, trukatu informazioa, hasiak berak eta bar. Eta kanpaina haundi bat da privatizazioen auka. Bidea, errealitateen bidea hori da, gero eta privatuago ezatea. Bueno, aipatzen du oso gutxi transgenikoak, emakume baseritarrak transgenikorik gabeko dakizurintzen alde daude. Zergaitik, osasun motibo gaitik,
ekonomia motibo gaitik, independentziaren motibo gaitik. Gero nahi baduzue, hitz egingo dugu gero hori buruz. Transgenikoak sartzen badira, ez da posible elikadura buru jabetza ukitzea. Kutzadura gaitik, horrelako hasiak laborategien sortzen dira eta baserritarrak ez dute laborategirik. Motibo asko daude transgenikoen auke egoteko. Eta badago beste kampaina bat munduko mailan hori buruz. Vale. Igual txarrena da transgenikoekin badago aldaketa bat hasiek infertiles izateko. Orduan galduko genuke gure eskubidea eta almena hasiek gordetzeko eta berriro erabiltzeko. Transgenikoekin ja galtzen da. Egia esateko hasi hauek erniatuko lerateke eta fruituk hartuko dugu, baina ezin dugu berriro erabili, hiltzen dira. Orduan bizitza non izango zen. Eta gero ezagutzak. Hartzen badugu piperak, koleak eta guztik eta zer egin haiekin. Eta baitere, historien zehar, ez bakarrik emakumeak, baina batez ere emakumeak horrelako baratzekin eta beste gauzekin, haiek badute ezagutzak janariek prestatzeko. Jakin behar dugu nola prestatu janariak, baina zer da komengarria jatea, zenbat, nondik datoz lehengaiak eta guzti, proteinak eta guzti. Eta historien zehar egon ginen emakumeak ez da. Bada egon zen momento bat, pizkat lan hori eta baitere ezagutza hori, pizkat salatzen ziren, igual ez da izan apropos emakume independentzako, izukaldeen egon, publizitate batzuk baitere pizkat txarri izan zen horrelako imaginekin ez da. Naiz eta kauza batzuk aldatuko genuke, horrelako ezagutzak aukerek ematen digute ere, emakume ere ez da. Orduan, osasunean, elikaduran, oberaren eta beste pertsona batzuen ongizatzean eragiteko gaitasuna. Ez dugu ahaztu behar, naiz eta sukaldetik irten nahi, igual egon behar gara ere, elikadura buru jabetzaren alde. Baitere, pertsona konsumitzaile elikadura buru jabetzerekin lortzea albidetzen du, ez da, horrelako kauzak. Orduan, gure helburua zer da, hemen behan hartzen dut. Ez dugu jakiek prestatzeri utze behar, baizik eta gure konozimientoak konpaititu beste pertsonekin, gizonekin, eta baitere gazteekin. Hemen daukak galdera bat, emakume gazteak badakite sukalderitze egiten. Ez, eta baitere gizonak galdetzen dut ez da, ez badakite egiten, inoiz ez dute lortuko elikadura buru jabetzaren parte hartzen. Zergaitik, ez badakigu sukalderitze egiten, ezin gara joan merkatuara hauek erosi eta janari bat prestatu etxean. Hau izango da gure aukera bakarra. Orduan, egia esateko emakumeek
badaukagu ardura bat guri kontesimentuak banatzeko, eta beste jendei azaltzeko zer egin horrelako kauzarekin. Hau da elikadura burujabetza, hau da industrien menpeen egotea. Bale, barkatu euskara gaitik. Ez du izan behar beti kauza freskoekin lan behar dugu. Nik egin dut etxean konpota bat perrekin. Hau da jalea bat masusterekin. Baitere emakume askok gordetzen dute ezagutza landatzen ez digun frutuekin kauzak egiteko. Masusta edo beste fruta silvestre, bai? Baina egin aldugu ere zagarekin. Vale. Orduan horrelako kauza guztiak mantendu behar dugu gure ezaguerak eta konpartitu. Hore bizitza, hau da penagarria. Vale. Alubia alabaska. Bueno, ez dakit, alabaska zer gaitek, baina bueno. Bueno, beste baliabide fisiko oso garrantzitsu bat ura da. Claro, eta baita ere, pizka bat, uraren kontrola, noren eskuetan dago ura gaur egun, gure eskuetan edo industrien eskuetan. Orduan emakume baserritarrek uraren privatizazioaren auka borrokatzen dute, eta baita ere urtegi handien auka. Zergaitik, urtegi handi hauek, haien lura askotan hartzen dituztelako, eta orokorrean gero ura hau ez da erabiltzen bere lurretan, bere nekazaritza modeloan. Bale? Orduan handago baitere nazioarteko mailan borroka bat. Eta klaro, urtegi handi bat egiten bada biokombustibles o agrokombustibles egiteko, bizitzea erdigunien ez dago, argi eta garbi. Bale? Orduan, zer eskatzen dugu, ez da guk ura guztia kontrolatzen. Nahi duguna da, guri baratz txikien ekoizpenerako eta likagain tokiko konsumerako behar dugun ura hartzeko eskubidea. Eta gitxo, zertarako behar dugu gehiago, behar duguna nahi dugu. Bale? Eta ez datza, emakume gutxi batzuek uraren jabetze ezatean. Bale? Ez da bidea. Eta ura mesedez garbia ezatea. Bale? Adibidez, agrotoxikoen kontrako kanpaina askurin buru emakume baserritarrak dira. Bale? Noski ez da bakarrik kutsaduren gaitik, baina agrotoxikoak arazo asko sortzen ari dira, ez da inguru giroen bakarrik, baizik eta gure osasunean ere. Bale. Momento bat. Bai. Bale, orduan beste kauza bat, lura dela, eta hau oso garrantzitsua da. Nekazal lurarik gabe, elikadura burujabetza ezinezkoa da, eta, hemen kartela da ingelesez, eta esan nahi du, hemen janaria azten den lekua, eta argia da. Hemen baitere bi modelo daude, bat izango zen en extremo, hidroponikoa. Hidroponikoa da, igual, mai bat gainean jarri dena, ekarri dena. Lura, ura, hasiak, noski, baina edozein lekuen hasiak eraman behar dugu, eta fertilizanteak, onurak. Elikadura burujabetzaren modeloan, izango zen lura bera erebeli lura dauden lekuetan. Eta euri hartu, ura bezala. Bale, honene izango zen.
beste modelo bat. Orduan, lurre erabilia izatea ezinbestekoa da, baina galdera da lura jabetza pribatu izan behar da, edo ez. Bale? Guri kulturan nahi dugu dena pribatu izatea. Bale? Dena dela usufruktuaren menpe bagaude, erabilia bermatzea berezkoa da. Claro, nik badaukat zatea honen usufruktua, hau da, erabilpena, baina bihar etorriko da, igual, industria bat eta hartuko du, nik bermeatu behar dut nire erabilpena. Bai. Baina ez dut, igual, jabe esan behar. Zertarako, bermeatzen bada erabilpena ez da. Eta munduan zehar, leku askotan, lur pribatua ez zegoen, hemen ez zegoen. Eta poliki gero eta pribate zagoe egon da. Bueno, egoera momentu honetan, datu oso txarrak dira, igual Asian, nekazaritza luren 10% emakumeen menpe dago. Leku batzuetan ezin dira jabek izan. Eta ezin dute ere ez erabilpen titula euki. Egoera oso txarra da. Afrikan adibidez, jabeek dira 1%, bata parkatu. Bale? Eta zenbat emakume baseritar dira lantzen duten lurren jabe edo zenbatek daukate lurak erabiltzeko eskubidea Europan. Euskal Herrian, edu titular edo kotitulara izan, oso gutxi. Horren, arrazoa da munduen zehar, noski leku batzuetan txarrago, eta beste batzuen onagoa, baina hobeagoa. Orduan, berriro, izan nahi dut, aztebaida da, berrezkoa da jabe esatea, eta zenbat lur behar dugu, emakume batek behar du, edo familia batek behar du, duintasunez bizitzeko. Eta gero gehiago behar du edo ez. Etikoa da gehiago eukitzea, uste dut ezetz, baina hori buruz hitz egin behar dugu. Baina horrelako eztabaidak sortzen dira emakumeak daudenean, batez ere. Beste ikuspuntu batetik ikusten dugu kauzak. Hobea edo txarrago ez dut esango, baina desberdinak bai. Bale? Eta, klaro, gure asmoa da, nik, araba osoa errostea, ez dut uste beste jendea bizitzen, ere ez. Eta nire asmoa da, ni ondo bizi eta beste jendeek are. Orduan, banatu behar dugu kauzak, eta ez beti gero eta gehiago euki nahi. Baina badago momentu honetan land grabbing edo acaparamiento de tierras, hemen lurren gain atzea, gero eta gehiago, hau da Afrikan, Ego Amerikan, baina Europan ere, hemen ere gertatzen da. Orduan, dirudunak hone etortzen dira, eta azten dira errosten, lura. Eta batzuetan erabiltzeko ere ez, bakarrik eukitzeko. Adibidez, zukak inguruzu pizkat, hori klimaren gaia gaitik, el mercado del carbono, horregaitik egiten dute, edo aldatzen dute basaretaren nekazaritza eta monokultiboak sortzen dira. Hau ez da ondo, da errigunean onura egotea eta ez bizitza. Baitere, kampaina honde bat dago. Orduan, emakume baseritarrak ez dira lur jabe handiek izan nahi, albako dukeza bezala. Naiz eta ebera joan daia, baina hau ez da eredua.
Karo, bera emakume zen, baina gizonen modeloan ez zegoen. Vale? Hau da, ez dugu jarraitu nahi horrelako modeloa. Udan, gure helburua da, lur nahiko erabilializatia soldata duin lortu realizatiko. Eta ekoizpen baldintze egokiak eudeukiz, eta gizonek eskubidea berdinek euki lurren aurrean. Lurretik bizi, baina ez onura lortzeko, bueno, guk bizi behar dugu. Eta jende guztia, hemen dirua behar dut bizitzeko, zerbait egin behar dugu, baina baldintza batekin. Vale. Orain, claro, jente guztiek ez dute janariak prestatzen, janaria, parkatu, ez dute baratzik. Orduan, lurretik maera nola, nola ziurtatu erdugunien bizitze daukan merkatzaritzan, nola euki harremanak kontsumitzaileekin, eta hemen dago beste arazo bat. Badaude merkatzaritzetun nagusi batzuk, OMC aipatu nuena, NAFTA, hau da ipar Amerikin, TTIPs, igual helduko zaigu, hau da estatu batuak eta Europan artean, zintzilik dago oraintxe bertan, SAFTA, egoaldekoa, Bali, Asiakoa. Eta hemen, naiz eta nekazaritza eta elikagaiari buruz hitz egiten duten, ez dute bizitzarako elikagaietaz hitz egiten, baizik eta onura ekonomikoari buruz. Eta, karo, horrelako itunak bultzatzen diren interesak, enpresa handiak dira, bankoak dira, claro, beste eredu batean daude. Eta helburua dirua da. Orduan, baitere, hemen daude kanpainak hauen auka. Eta han daude emakume baseritarek ere. Vale. Gure eskaera principala da, nekazaritza elikadura itun hauetik kanpo egotzea. Karo, zein da nekazaritza elikagaien helburu nagusia? Janaria ona prestatzea ez onur egitea. Hau da, gizarte eskubide bat. Orduan nola daude horrelako etunetan? Kanpainak daude leku askotan. Uste dut esan dagoela. Eta orain bizitze erdigunean, ez da zuzen nekazaritzari buruz hitz egiten, baina elikadura burujabetzea lortzea hori buruz hitz egin behar dugu. Emakumei buruz eta bere eskubideari buruz. Orduan, elikadura burujabetzaren aldeko borroketan, emakumen aldeko borroka bat dago ere. Leku guztietan, hemen daude batez ere Ego Amerikako kartel batzuk, baina badauk kanpaina Indian, Txinan, Afrikan, leku guztietan, eta gero eta gehiago. Eta, klaro, hori buruz hitz egiten badugu, lehenengo kauza pentsatzen duguna da indarkeria fisikoak, eta egia esateko oso garrantzitsua da. Txilen adibidez, hauten ez dakit zenbat emakume hil dute. Esan matau, bai? Artitza euskeraz pizkat zaila da, parkatu. Baina baitere, Europan gertatzen da, Afrikan gertatzen da. Hau da, indarkeri fisikoa. Orduan, garrantzitsua izango da bizitza erdigunean esatea, emakumei
errespetatzeko. Baina gero badaude indakeri psikologikoak, ekonomikoak eta legalak. Adibidez, emakume baseritar batzuek ez daukate eskubiderik bere hartzen duten fruituak erabakitzeko zer egin haiekin. Edo merkatuera joaten badira salmentegitara gero dirua ez da haien eskuetan. Eskubide basiko batzuk behar dugu rekuperar, pakatu, bai? Eta legal mailan ere, bai? Eta azpimarratu nahi dut, emakumerik gabe ez dago elikadura burujabetzerik, bai? Eta baitere ez emakumearen ganako errespeturik gabe. Orduan, hasi gara igual hasiak eta ura eta lurreri buruz, baina baitere emakumei buruz hitz egin behar dugu, bizitza erdegunean egoteko. Vale. Uste dut, bukatu du azkar joan naiz, baina eskerrik asko.